hilda bezala lotan nengoen, eta naute iratzarri. Euskaldun jende jatorrarentzat, izan adin alaigarri. Lehen hitz utxetan zegon bersoa, orain eginda marrazki. Egia baizik ez dut ezango, 3 gehi 4 ez da 7. Artzai Pizkorren zorlekua da, Euskal Herriko amezketa. Pizkorrenetan neu Pizkorrena, ate guztien krisketa. Haundiki eta petralen aurka, hartzen dut beti kasketa. Makilarikan onena ditut, bersoa eta hizketa. Buru ederra ez nekatzeko, pauso txikiko bizango. Ala ere inon festarik bada, enaiz azkena izango. Aurre hartu nahi badidazu, nekatuko zara frango. Bidigarrorik berritxuena, amezketako Fernando. El Carril. Badakizuen oski, garai batean artzai ibili nintzela. Amezketan artzai asko zegoen orduan. Eta esan liteke, dudarik gabe ardiak zaintzen, denak zirela ni baino hobeak. Ni beti maldizioa jota, deskalabrotan ibiltzen nintzen. Urte batean elurra zela eta izugarrizko negu hotz eta gogorra egin zuen, eta ia hartalde osoa galdu nuen. Ardien barrutiak ezin pagatuta, eguraldiak ere ez du lagunduta. Bera jartzen espada bitza aldatuta, daudenak ere aurki gozea galduta. Elkar! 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 Leher egin nuen Elkarren atzetik, baina nork aurkitu ardi zuria elurretan, ia izoztu nintzen elurpean. Ardi gaixoa, ito patu induenak etzegian jaistan. Ardia hiltzait horregatikan, nagorain ala moduz, errekan sartu beharra dago, bere lauankata buruz. Testamentua ere egindu, baina guztia beretzat, larruak entzen dadukan lana, besterik ez da neretzat. Konturatuko zineten noski, nire ardiark Elkar zuela izena. Oso izen berezia egia esan. Eta Elkar gaixoa, Elkar alua, Elkar arraioa eta antzekoak marmarrean ari nintzela, ideia bat etorri zitzaidan burura.
Seme, oa, eta esaiok herri guztiari, Fernandok eta Andreak, elkar heldutela errekan. Fernandok eta Andreak elkar hil dute errekan. Hori puin zarra duk, mutila. Izugarria izan da. Gertatu alda inoiz alakorik amezketan. Nik behintzat ez diet alakoren adizerarik. Nien aikarritzen elkar hiltzeak. Zergatik ez? Beti miserian bizitzeko, hobe hiltzea. Elkar hiltzeko ere, asko maiteko zuten elkar. Fernando Bengoetxea bersolaria, puntu ederra bota du oraintxe. Bekatari handia izan naiz beti, baina ez nian uste alakorik egitera ausartuko intzenik. Eure Andrea hildu gaurrena, eta gero eure burua, ez daukak samurra zeruan sartzea. Baina noan, ean nire bedeinkazioak infernutik libratzen hauen. Ik sinetzi egiten diok kaiku horri? Aita baino ergelago duketa. Nik sinetzi egiten zioat. Aitak esan badio elkar hildutela, seguru elkar hildutela. Ibai aizela kaikua. Nola arraio esango zioke zer hilda baldin badago? Askatzak korapilo eskolastiko hori. Etzekiat, hermano. Baina nik esango nikek ez dutela elkarril, baina elkarril dutela. Fernando horrek gezurra esan gabe esaten di gezurra. Eta hori nola konpreni liteke? Joan da ikusita? Ikusia zegoen, etzegoela atarramentu honik Fernandorekin. Baina auzi honetan badira argi ikusten ez diren zenbait alderdi. Elkarril dutela, takitxo? Baina nola da posible bi personak elkarriltzea? Nola hil dezake, batak bestea eta besteak bata? Ba, elkarrian kaberotzeko jaioak zirelako, Fernando eta Josepa. Biak berdinak, alferrak zikinak, lapurrak eta lotxagabeak. Tira, errespetu pixka bat hildakoi, goian beude. Eta ez daitezela haitxi. Orain ere badarabil Fernando Bengoetxea horrek zeozer, baina ze arraio ote da alako ez egiteko. Barre egintzak bai, laster egingo duzuen egarra. Zer diok? Noizbait esanean, nere burua bota beharko nuela, oean lo egin ahal izateko. Bai. Ba uste diat, gaur izango dela. Iezago burutik ondo. Bai, uste diat gaur neure burua bota beharko dudala. Ikusten denez, bere burua bota baino lehen Andrea akatu dik Fernando alu horrek. Edo Andreak akatu dute du Fernando, hause bai, problema interesgarria benetan. Eta neuk bestek ezin argi dezakeena. Herri guztia astoratu nuen inoiz ez bezala. Batzuek zinetzi egin zuten, elkar hil genuela. Beste batzuek jakin egin nahi zuten nolako jukutria prestatu nuen oraingoan. Elkarri hildutela errekan, eta zergatik errekan, hemen bazago katramilaren bat, baina ez diaz sumatzen. Elkar horrek zenbat hanka zituen, hortxe zagok, koska. Zer?
Aitaren eta semearen. Oie, okerrezpanago? Esteak dira. Esanian egia zela elkarril dutela. Esteak dira bai? Esteak? Fernandorenak? Hori bai dela hiltzea. Zilborretik zintzurera jolabanarekin ireki egin behar da pertsona. Halako maitasunik. Kaixo, Tolosa, elkar jango aldugu? Baina, zuek ez altzen duten. Bai? Elkarrilda bazkaritan? Nola nahi du pajatea? Hil gabe? Oraindik ez gara horren besteraino heldu. Ez dut piperrik ere ulertzen. Piperrak ez ditugu ulertzeko, Tolosa, jateko dituk. Barkazazue baina, elkar horrek zenbat hanka zituen? Oraindik ere gelditzen duk bat, Tolosa!